Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon astelena da eta kontuz olatuekin Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak abisu horiak aktibatu ditu. Astelen arratsalde eta astearte goiz bitartean 4 metroko olatuak espero baitira. Gu ondo moldatzen gara olatu artean dantzan. Triste dago lurrosoa, ta lurjota itxasoa. Triste dago lurrosoa, ta lurjota itxasoa. Ez lo kanta, ez olerki. Gaur egutegian izen asko agertzen dira, Nazioarteko egunak, mundu egunak, santuak, urtebetetzeak. Jun esaten eta aukeratuko dugu bat ospatzeko. Ea gaur, otsaiak 14, soinu sendagarrien eguna da. Ara, eta zer dia soinu sendagarriak? Gaurko nire hotxa seguru ezetz. Soinu sendagarriak gorputzean osasun optimoa bermatzeko erabiltzen diren soinuak dira. Soinu terapietan erabiltzen dira eta vibrazioa eta maiztasuna erabiltzen dituzte gorputzaren energia fluxuekin lan egiteko eta osasuna eta ongizatea berrezartzeko. Soinu sendagarriak aplikatzeko hainbat teknika erabiltzen dira. Katilu tibetarren bidezko tratamenduak, diapasoi tratamenduak. Entzun, ea erlaxatzen garen. Egin dute, soinu sanazio tratamendurik eta gauza zoragarri iruditzen zait. Niri lasaiegia iruditzen zait. Bai. Eta estelemateako gehiago. Eta gehiago bazkarosteko saiorako. Ai, txika. Bai, ni gehiago ez ze muituagoa. Venga, ze beste egun ofizial dakar egutegiak. Venga, gaur sexu osasunerako Europako eguna ospatzen da. Agian hau gehiago gustatuko zaizu, 2003tik ospatzen dute. Sexu osasunerako Europako aliantzaren ekimenez egiten da. Eta gobernuz kanpoko erakunde honek sexu ohitura osasungarriak eskuratzeko eta mantentzeko beharraz kontzientziatu eta sentsibilizatu nahi gaitu. Bi oinarri garrantzitsu aldarrikatu nahi ditu sexu osasunerako Europako aliantzak. Guztion eskubide sexualak bermatzea eta sexu segurua sustatzea, gaixotasunak ekiditeko. Horretarako, hainbat proposamen egin dituzte. Hezkuntza sistemaren eduki formaletan informazioa eta hezkuntza afektibo-sexuala sartzea. Sexu eta ugalketa osasunerako zerbitzu eta programetarako sarbide unibertsala eskaintzea, edo genero ikuspegia duen osasun hezkuntza integrala bermatzea. Zerkanazatu osasuna eta sexua gazte, ukabilantxatu alternatiba indartu. Beldurra da izakia segurtasuna bila. Zeure indarra, herrien deia darra, zein. Eta gaur otsaiak 14 epilepsiaren nazioarteko eguna da. 2015 urteaz geroztik, otsaieko bigarren astelenetan epilepsiaren nazioarteko eguna ospatzen dugu patologia neuronal honen inguruan informazioa zabaltzeko. Urtez urte, ekimen honekin bat egiten duten erakundeen asmoa da epilepsia duten edo dugun pertsonei bizi kalitate hobea ematea. Politika publiko hobeen bidez, osasun zerbitzu hobeen bidez eta batez ere ikerketa arloan inbertsio hobea eginez. Asko zeraginkorrak eta ez hain inbaditzaileak diren tratamendu berriak garatzeko. Gaur egungo kasuen 70%an farmakoak erabiltzen dira. Luzarora mendekotasuna sortzen dutenak eta ez dutenak arazoa osorik geldiarazten. Mundu osoko 75 milioi pertsona inguruk epilepsia dute, gaixotasun neurologikorik ohikoena da. Hala ere, herrialde askotan oraindik diskriminazioa eta estigmatizazioa jasaten dute epilepsia dutenek, eta haien familiek ere bai. Erdiarotik datorren sinesmen batengatik. Garai hartan uste zuten epileptikoak deabruak hartutako pertsonak zirela. Hain geroa izatea baina askoz divertigarrigoa da deabrua izatea. Zergatik zabaltzen ote diogun deabruari ateotza,
giltza eman nion, eta orain badaki non egin oska. Zabaldu nion nire harima, sexua eta burua, galdetu nion egia altzen eman zidan musua. Baiet zioen, baina etzen izan mantendua mezua. Ni egutegian beste gauza bat ikusten ari naiz. Gaur, Zirilo eta Metodioren eguna da. Hau da, Europako zeindariena. Alfabeto glagolitikoaren asmatzailetzat eta edatzailetzat hartzen dituzte. Alfabeto zirilikoa garatu aurretik eskuizkribu eslabiarretan erabiltzen zena. Glagolitikoa alfabeto grekotik eratorritakoa da, eta alfabeto kopto eta hebreerazko elementuak ditu. Zeina, aldi berean, eslabiar hizkuntza batzuetan erabiltzen den. Neska, haze hizkuntza festa. Itzuli gaitezen euskarara hoi izango duguta. Sehaska egutegiko izendegiaren arabera, gaur Martino eta Galder guztien eguna da beraz, zorionak Martino eta Galder zareten horiek. Aizue, eta benga, ez dugu aipatuko? Aipatu zer? Gaur, Valendin deuna edo San Valendin, maite minduen zaindaria. Zuretzat gilargia lapurtuko nuke gauero. Segun ederra. Ez, broma dala. Jai kontsumista, heteronormatiboa, faltsua, ez dizuet sorpresa hondirik emango, baina zuen maimenarekin honen grintxa ere banaiz. Begira, ados nago. Ni gaur San Valentin izateagatik ez dut oparirik egingo eta ez dut oparirik jaso nahi. Hortera puntu bat hartzen diot egunari, baina... Banekin nik baina bat bazetorrela. Hasi zanetik, ni zurekin ados, egongo da hemen ñabarduraren bat egiteko. Bai. Baina saio hau egunero maite dut bat esan ezazten dugu. Beraz, nik gaur eta egunero maitasuna aldarrikatu nahi dut. Itzazoa, kontrako bidea, bibioz. Tekila berintoa, taka egin dute, biero. Maitasuna eta sexuaren, bezera ikuntza asmatu dute. Arrizkan bikote, aipazen mirazle, bibioz. Tira, gaurkoak aipatu ditugu, baina asteburuan zer egin dezu, Nik zuen falta sumatu dut azken astonton. Ni lanean ibili naiz musika tresnak jotzen bata estean atzutik. Nik larun batean Goia sarien ekitaldia ikusi nuen. Fernando León de Aranoaren El buen patron filma izan zen garaien nagusia, baina ziur gau ahaztezina izan zela Maixabelen lan egin duten guztientzako. Maria Zerezuela aktore gasteiztarrak eta Urko Olazabal aktore bilbotarrak Goia sari bana jaso zuten pelikula horretan egindako lanarengatik. Bertan egon zen Maixabel Lasabera, ziur ondo ospatu zuela. Kike de la Rica bilbotarrak berriz argazki zuzendari onenaren Goia lortu du Mediterraneorengatik eta Jorge Gerrika Etxebarriak egokitutako gidoi onenaren onenaren saria Las leyes de la fronterarengatik. Gaur idoia dabila uzkudun dator, puri-purian tartea egitera. Goia sarietako kiniela errepasatu beharko dugu, ea nork irabazi duen. Nik badaki nork irabazi duen, baina Bilborare joango gara, edo New Yorkera, Bilboko Arte Ederren Museoan Milton Glaser diseinatzailearen erakusketa antolatu dutelako, eta guk Mikel Blasco komisarioarekin hitz egiteko aukera izango dugu gaur. Eta artearekin jarraituz, Egoitz Konte Ojo de Cuervo grafiteroarekin hitz egingo dugu. Igo gure olatura. Busti gaitezen beldurri gabe. Otsaiak 14 ditu gaur eta astelena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Ongi etorri. Ongi etorri. Bai, guztiak.
astebeteko utxunea betetzera etorri den eta hori betetzeko nahiko lan izango duen, ez dakit aktivismotik egin beharko duen lan edo beste moduren batera, baina falta mota dugu. Amaia Resende Egiluz, arratsaldeon. Kaixo. Aspaldiko. Agian ez? Goiuri ez izarandi, arratsaldeon. Arratsaldeon edo ez. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 357 du, arratsaldeak 4 eta 10 minutu, laizter eta 11 izango dira, eta otsaileak 14 ongietorri izan da bezala bigarren kafera. Mentxe izango gara zuekin, datozen 2 orduetan gozatzeko, eta gozarazten saiatzeko behintzat. Naiz konturatu, baina goiurik esan dite Mikel Bilbao beharrean Mikel Blasco esan dudala. Bueno, Mikel Blasco argazkilari itzela da eta baita laguna ere, baina Milton Glaserren erakusketa baten inguruan ariko gara, eta bertako komisarioa Mikel Bilbao da. Ez da nondik atera dudan, zergatik naztu dudanik. Agian Mikel Blasco egonda erakusketan argazkiak ateratzen. Edo agian Glaserren zalean morratua da, edo auskalo, baina, naztu naiz. Gurengo kaotiko punk rock taldeak bere estudioko 9. lanarekin egin du buelta, eta hortxe mantentzen dira, jatorrizko doinuetan, akaso, esperimentazioerako tarteare egiten, baina bereziki, oso kaotikorena den soinuetan hortasuna mantendu. Sin Filtro disko berriaren kantu aurrerapena hausi izango da, eta entzuten ari gara oraintxe, bigarren kafea abiatzeko adikto bideo lirik honekin. Eta dagoeneko hasi zaizkigu entzuleak hemen dinbili danbala. Nor da Inigi eta Goiurirekin dago? Bai, kaixo, Amaia Resende Egiluz. Kaixo. Inigi Ilemozketa, horreko astean moztu nuen nile, moztu zidaten nile, baina tira. Gorka Gio, kaixo, nire gaurko maite duta da, larun batean juntatu ginen Sasi Txiots talde bikaina, tartean Xabir Alkiza, Tesan Donigi, eta benetan oso gustora, egon nintzala, ze ondo, egon zinela, edo egon zinatela. Resendetar eta Egiluztar, Amaia. Zein da zure maite duta? Nire maite duta da nire aurreko asteko maite duta. Prestunekala ja aurreko astelenerako. Hartxa, freskeran sartuta ekarri gu. Entzuna zute. Eta ez dauka iraungitze data? Badauka horregatik. Ez aurreko astelenekoa zen, izan behartzen, bai edo bai, presnekan
astelenerako ja presnekan. Vale. Eta aurreko astelenean izan zen otsaiak 7. Bai. Eta hurrengo eguna izango zen otsaiak 8. Aste Izan arte. zen, bai. Izan zen. Eta nik 2021ko 8. Otsaiak 8an zapaldu nuen lehenengo aldiz laborategi magiko hau. Ala! Eta orduan ere maite duta zen horri eskainita, baina nola ezin izan nuen eta horri, gaurko gorde nuen. Eta, bueno, aste bate beranduago, baina, bueno. Urte bat egin duzu gurekin? Urte betitxo bat. Ja, justu astelenean zen? Ez, aste artean. Aste artean. Baina, bueno, ni asteletan etortzen izan. Data da, otsaiak 8. Zortzi. Bai. Oh. Así que nire maite dut hori da, urte bete eta madala hemen ero artean. Itzeman zen igun bertso bat botako zenuela lehenengo egun hartan, ez zenuen bertsorik bota. Eta bota nun aurreko denboraldia ontzen azkeneko gunean. Egia da. Zatuko du atea itxi arte. Goiuri ez izarandia. Ez daukazu garbi? Venga, Daukat garbi. nik kontatuko izuen nerea. Maite dut, bizitza zikloa erabat osatuta hiltzen dan jende hori. Badiru da eriotzarekin batzutan harreman nola arraro xamarra dauzkagula gure kulturan, batzutan nahi baino azkarrago joaten dela nahi genuken jendea, baina beste batzutan gertatzen da, ez? Joateko ordua bada eta edozin une da ona, batez ere minik ez badagota. Azken egunetan lagun baten ama hiltzen ostegunean, 98 urterekin, goxo, etxean, eta sentsazioa bada horrelakoetan, zoragarri, ez? Beste urtetxoren bat ere egin zezakean gure artean, baina bizitza nahikoa gozatuta eta minik gabe joan da, eta gaur hilda, zeharka nire senide den nire iloben birramona, nire koinataren amona, metodia, 101 edo 102 urterekin, enago ziur, 102 beteta, edo 101 bigarrenerako bidean, ezagutu dute emakume hau, eta maizearekin egoteko keri izan dut, egia esan, zoragarriak dira ez, horrela, mende pasatxo edo mendearen bueltan dabiltzen emakume horiek, hainbeste bizi izan dutenak, hainbeste dakitenak, eta, gaur joan da, eta sentsazioare, gozoa da, pena ematen du, lorako pertsona batek agur esatea, baina bizitza ziklo oso-osorik, eta ja, ez dakite, oparizko urtetxo batzuekin ere, osatze hori ere, ederra da, eta hoxe, maite du dala horrela bideo osoa egiten duten emakume horiek, eta, hemendik musu bat senidei, nire senidei eta nire senide zuzen ez diren hoiei, eta baita Michel Ongaronen familiari eta lagunei, ze uste dute horrelako horiotzek badutela beste goxotasun bat egia esan. Eta mentxe gorkak esan du, Amaia, ze politia zure mezua goizeko ordu txikitan. Hau, azaldu behar diguzu. Zer gertatu da? Turun. Ni aste honetan egonez konfinatutak. Bai? Bai, inork ez bazekien, konfinatutak egonez, eta aldatu zait zeharo ordutegia. Ze azkenean, aprobetxatu dut etxea garbitzeko, baina hortik aratago enun ezer gehiago egiten. Orduan, enintzen hainbeste nekatzen, eta aste nintzen, geroz eta egunak pasa ala, geroz eta beranduago oheratzen. Eta idatzi zidan gorkak Instagrametik inauterien arira, eta nik erantzun nionean, izan zela mobila hartu nunean, telebista ikusten ari nintzela, zien ezakit goizeko ordu bat eta erdiak, ordu biak, eta horregatik erantzun nion hain berandu, ni esnan egolako, eta iti ginen gainera Tolosako inauterietaz hitz egiten, beraz, así que horregatik izan zen lasai, ez genuen parrandarik egin, baina, berak esan du, beak parranda intzun, así que beak intzun, eta ni behan du oheratu nintzen. Itzuliko dira baina bitartea kartzela nostalgiari Pentsatu alden? Bai. Eta gaina pentsatu eta ama, baneukan, atzo ontan pentsatzen nahitu nintzen, eta gaur goizan esan eta badaukat maite duta. Ez dakit gertatu zaidan. Atzo, eukin nuen esperientzia paradoxiko bat.
ni atzo jo nintzen Gazterzenara album ikustea, Formol laborategia edo Formol konpainiaren album ikustera. Eta horrelak kontatu gabe eta spoilerrik egin gabe, gazteen inguruan gertatzen da, eta gazteen kezkak, eta gazteon ezin egonak, eta gazte izatea zer den, horrelako gaiak tratatzen ditu. Arratsaldeko 7 zen, eta ni Donostira lehenago gerturatu nintzen, eta lagun batzuekin, eta taberna baten nengoela, gerturatu zitzaigun mutil bat. Ez dakit, mozkorra edo... Beste sustantzia. Edo beste sustantzia, alkola, edo kafeina gehiegi, edo ez dakit baino zerbait bazuen gorputzean. Eta hasi zen guri txapa ematen, eta gauza kontatzen, eta galderak egiten. Eta ni eta nire ondoan zagon lagunak esan genioan ez geniola erantzungo. Hasi zen galdera pertsonalak egiten, eta ez zuk kontatu nahi bai guzu, kontatu, baina guk ez dizugu erantzungo eta serretu egintzen. Ara. Ez geniolako erantzun nahi. Eta esan zigun, eskezuek gaztegiak zarete. Ikasiko duzue bai, ez dakizue zer den bizitza. Zuek ez duzue zuek ez dizue autobusei zu eman. Eta ez nik bezala. Eta gazteak zarete oso orduan ezagizue zer den bizitza baina ikasiko duzue. Kriston nazka eman zidan paternalismo puntu horrek, nazka pixka bat baita beak bere buruarekiko zuen eroi sentimendu horrek autobusak erretzeagatik, naiz eta hau nahiko polemiko izan daiteken. Baina, tira, joan ginen, antzerkia ikustera, claro, gizon honek esan zigun, eske gaztegiak zarete eta ez dakizue zer bizitzaren inguruan. Eta joan ginen antzerkia ikustera eta bueno, Formol laborategiak planteatzen duena, pixka bat bada gazteak gara eta galduta gaude. Eta orduan oso grazioso iruditu zitzaidan, bi egoerak elkarrekin gertatu izana. Beraz, nire maite dut eza, da, gizon ura, eta maite duta da album. Idoia da Bilauzkudun, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Maratu du Idoia aurrera tatzera, nina astu nizidia barkatu. Baina, gurean zaudela eta maite duten tartean gaudela, akaso entzerrona xamarra da, baina maite dut askatuko dizugu. Bai, badaukat bat. Bai, gaur San Valentin egunez, Twitter betetzen da memez. Duela 7 urte batek publikatuzun argazki bat, esaten, espereme, señor Frodo, Sam esaten, etxoiaztu mesedez, Frodo jauna, eta beran jartzezun San Valentin, San Mantxo do. Eta urtero meme hori errepikatzen dute, eta horren aldaerak igotze dituzte, eta gracias, koiteit, ze urtero absurdoa da, eta... Zoian, maite duta. Bueno, maite ditugu paradojak, maite dugu absurduaren logika, baina batez ere maite dugu zuekin gozak elkarbanatzea. Beraz, saio abiatuko dugu, ze Idoia da Bilauzkudunek maite dutaz gain proposamen mordoa dakar, eta gero argitu behar dugu asteazkeneko kroketak nork ordainduko dituen. Eta ez deun argitu zondo nola egingo genuen, hemen dago garaile bat eta 3 galtzaile. Bai. Ez dakit, botea jarriko dugu. Arratsaleko 4 eta 24 izango dira segituan, naiz irratian zarete, zuzenean, bigarren kafean zuten, eta guaz aurrera esan da bezala. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Enoke gehiegi desbideratu nahi, baina hemen entzule batek esan du, Amaiak gauean, larunbat gauean, resaka zeukela, berak bezala. Nik? Larunbat gauean? Zerrena. Ajeak igande goizetan izaten dira, larunbat gauean da. Esango zuen gizon horrengatik. Claro, berando iritsi da mezo, baliteke. Osa, esaten dut, beste mezuak bidalitu hori bino lehenago, orduan... Beraz, ez dakit. Gure lagun gorkak ajea zuen resaka zeuken igandean. Ibili. Parambero. Sagalotegitara joten bali mazara, badakizu, horrengo egunan zer gertatzen da. Eta txotxa bueltatu da, barkatu. Baina eske pozik nago, okurritu zaitu. Barkatu.
Ez, barkatu. Ez da ize esan balu bezala. Bai. Ez que esan dugu ez ginen asko desbideratuko. Sagardotikera joaten bazarete, urrengo gunean, ajea izan dezakezue edo ez, neurriaren kontua da beti, baina etxean geratzen bazarete, akaso arrisku gutxiago dezue liatzeko, baina etxean ere batek ajea sor dezake, beraz horrek ez du zer ziurtatzen. Hori bai, etxean geratu ezkero, ikusentzunezkotan gozatzeko nahi ez ibiliko bazarete, bai doia Dabila Uzkudunek, badakartza proposamen batzuk. Hau bera, lehenengoa, filmei dagokionez, zego Juri? Ze gozo, Gozo. Bai. Plaza, jak. Lehenengoan aritu zegune Idoia Sánchez lubrikanteen eta inguruan. Bai. Hola, txef, gozo, loturek. Bai. Plaza. Ba, hau den hau. Ba, filmei dagokionez lehenengo proposamena etxetik gozatzeko modukoa da, Otsaiaren 11an estrenatu baitzen filminen Bad Luck Banging or Looney Porn. Bai, eta hau baitare lubrikantea aipatzen dezula pixkat lubrikante gabe dijoa. Hasierako sekuentziaz, instituto bateko irakasleak sex tape bat grabatzeu bere senarrakin eta interneten bukatzeu. Wow. Eta pelikula hasten da bideo horrekin. Gordina. Esplizito, bai. Rakatunketun. Bai. Beraz, ez da egokiena, zuen seme-alabekin ikusteko, behintzat, ez pasadoete prest, eurekin horrelako zerbait ikusteko eta sexuaz hitz egiteko askatasunez da lasaitasunez, baina agobiatuko bazarete, saiestu bestela, arazorik gabe. Bai, pertsonaiak ezagutu horretik, ja horrela hasten da, eta, pelikula bada, pixkat, gizartean hipokresia kritikatzeko, eta Rumaniako gizartea kritikatzeko pelikula bada, eta, erakusten digu baita misoginia, eta, gizonek nahi duten egiteko duten arropuzkeria, eta, institutuko umeen gurasoak, deskubritzen dute emakume honen bideo sexual bat dagoela interneten, eta, nahi dute eskolak kaleratzea. Pertsona hau, eta epaiketa bat egiten diote. Emakumeak ez du berak zabaltzen bideo hau. Ez dakigu nola, baina... Bideoa senarrak zabaltzen du, ez dugu dena kontatuko, ez dakigu. Ez dute argitzen, baina, berak grabatzen du, eta berak jartzen du zerbitzari pribatu baten, gero norbaitek hakeatzen dio, baina, kontua emakumearen errua ez dela. Eta, pixkatoi kritikatzen du baita. Eta, ez eta ipatu, Radu Jude da zuzendaria, eta Berlinanen urrezko hartza eskuratu zuen. Eta zinemaldin ere izan zen zabaltegi tabakalera saien. Kuriosoa da, epatu dugu ez hipokresia eta baita ikusle bezala pentsatzen dut, lehenengo harremana pertsonaiekin bideo sexual baten bidez izateak sortzen dituela, aurriritziak edo behintzat baldintzapen minimo bat sortzen dula, ez? Ja hasi zara modu batera bizitzen eta ikusten hau dena. Bai, pixkate perspektiba hori interneten ikusten deuna pertsona dala baita ere, eta pertsona hori ez tegula ezagutzen. Nei, barkatu, iten zait oso arraroa, ikustea pelikuletan jendea maskariakin guk orain arte erabiltzen edo erabili izan ditugun bezala. Ze, trailerra ikusten ari bazarete, ikustezak ez zuen, dauden bilera batean edo, eta dena maskariakin daude, egunerokotasunean kalean edo aurrez aurre arraroa egiten etzaidan bezala, pelikula batean ikustea oso arraroa egiten zait. Nik trailerra ikusi dut eta kostatu zait kontuatzen. Bai, niri ez. Momentu bat izan dut, maskaria egin daude. Ez que nagoitua ikusentzunezkotan. Niri atentzioa eman dit. Askok erabaki dutelako gaia ez lantzea, edo behintzat aipamenik ez egitea, edo gertatu izan ez balitz bezala, edo beste batzuk aipatzen dute, baino iraganeko kontu bat izango balitz bezala. Orduan nik esan ez ditut telesaila askotan ikusi oraindik musukoarekin protagonistak, baina. Kontua Judek aurkeztu zula 2020an proiektua Berlinen bertan, eta erabakizun aurrea jarraitzea, eta urtebeteko epean garaiz iritsi izan Berlinalea. Eta orduan grabatuta dago pandemia betean. Eta orduan horri ikusten dian segurtasun neurrik, distantzia soziala eta maskariak eta ez da fikzioa benetan horrela lan egin behar izan zuten eta horrela grabatu zuen. Ziona, pentsatzen nun, Wow. Eta beste gauza kuriosoa da, trailerrean ez dela pelikula zabaltzen duen eszena horren frame bakar bat ikusten.
baten bat, hola flash batzuk ikusten dira, ez? Ez dakit, Zait iruditu, baina akaso... Bai, egia da. Baina, bueno, oso, ez dela Bai, da berriro, bai, atatzen dira plano batzuk tarteka, egia da. Jarri dute hemen trailerran martxan da, tarteka zuri begira, tarteka trailerrera, ez dut ikusi, baina hor daude. Totakeri bat esan behar dute, baina protagonistari Ayusoren aurpegia. Bai! Ala gia da! Ia, baina begiak ere iruditu begietan bazula zehose. Bai. Ya está. Ez, oinxia esan, besterik gabe. Bai, burua beste lekuatutara joan zeize. Lenguan irakurri nun Albert Riberak esan dula bere proiektu liberalaren oinordekotza Ayusok hartu duela orain PP-dekin, ez? Ez dakit horrekin mesede bat egin nahiko dion Ayusori, edo justu kontrako, ez? Dela gutxi bota zuten gizajoa lanetik kolpe zorri jotzen etuelako, eta... En fin, bueno. Alde bat erotziko ditugu Ayuso eta Albert Rivera eta bestelako Espainiar politikari handiak. Eta bat Lack Banging edo Looney Porn izenburua horrela osorik izan barko da. Bat Lack Banging or Looney Porn. Otsaiak 11tik filminen duzuen filma, esan da bezala. Errumaniar filma, errumaniar giroan kontatutakoa. Eta bueno, hasieratik sexu giroan edo etxeko grabazio baten bidez, sortzen denalako gizartearen kritika edo analisia edo begirada behintzat. Badugu aretoetan estrenatuko den, ostiralean estrenatuko den beste pelikula bat gure entzuleekin elkar banatzeko, Flea. Bai, eta hau puri-purian dago, lortu ditu 3 izendapen Oscarretarako, da dokumental bat, animaziozkoa. Eta okerrez banao 3. aldia da atzerriko film onenaren izendapena jasotzen duen film bat, egotea beste kategoria baten. Dala dokumentalarena. Eta animaziozko film onenarena. Hori izan, eta ez da oiko egi izango, animazioare egotea, eta iruko egin dute behintzat, beraz. Noget, som trygt. Kaboul, les attaques des Moudjahidines repris. Har du nogensinde fortalt din livshistorie før? Jonas Poer Rasmussen daniarrak zuzendu du. Eta, bueno, urtetan zehar joan da bere lagun min bat, nera bezaroan egindako lagun min bat elkarrizketatzen. Beraz, urtetako elkarrizketak dira. Bere laguna Amin da, baina fikziozko izen bada. Ze berak anonimatoa mantendu nahi izan du. Eta horregatik erabakizun zuzendariak animazioa erabiltzea. Pertsona hori babesteko eta baita ere historioa indartzeko, azkenen oroitzapenak horrela lortzen du oroitzapen horiek irudikatzea. Det går rundt. Tænk tilbage. Bere laguna errefuxiatu afganiar bat da, 15 urtekin Danimarkara iritsi zena. Eta, bueno, berak bazekien bere barnean gordazuela trauma hau, eta, bueno, esan duten bezala urtetan zehar elkarrizketen bitartez, junda pixka bat ateratzen pertsona horren sentimenduak, eta oso goreta aukeitunak, ze trailerren agertzen da bere bikoteak ere ez dakizkiela gauza hauek. Eta, bueno, sandan jaialdian estreinatu zen, eta bertan dokumental honenaren saria eskuratu zuen. Eta geroztik beste jaialdi pilatetan egon da, eta sari ugari lortu ditu, eta baita izendapen pilat. Horien artean Oskarrenak. Txura latza dauka, Atzo irratiaren nazioarteko eguna ospatzen ibili ginen, sareetan behintzat, eta, bueno, zuzendariak Jonas Poer Rasmussenek badauka, irrati munduarekin ere lotura urtetan idea. Irrati dokumentalak egiten zituen, eta hortik datorkio hor hasi zen bere lagunarekin hitz egiten, eta pixka bat honi buruz investigatzen. Eta, bueno, animazioak aipatu direla Kopenhageko Sun Creature estudiorenak. Eta lortzen dute pixka eta amesgaiztoko giro hori, eta indar handia ematen diote kontakizunari. Vi flygtede med menneskesmuglerne. Поехали!
det værste mennesker i mit liv. Pelikula txarra, dokumental txarra edo animazio txarra, dena batera eta dena saritzeko edo denagatik saria jasotzeko moduan izan daitekeen lana, Flea, aretoetan estrainatuko dena, otsailaren 18an ostirale honetan, egia esan gogorra dirudi, alaxe azaltzen dute, hori ikusitugu kredituetan ere, trailerrean ere hainbat edabideen kronikatxoak eta benetan lan gogorra, baina barrenak horrela astindu eta mugitzen dituen horietakoa dirudi, beraz horixe gure bigarren proposamena. Jeg kan mærke, at der skal ske noget. Hirugarren proposamena ere plazaratuko diogu entzuleari, hau ere ostiralean eta hau ere aretoetan gozatzeko modukoa edo ikusteko modukoa, The Lost Daughter. Bai, hau da Maggie Gyllenhaalen debuta zuzendari bezala. Eta aktoreak izugarri dira, Olivia Colman dago, Dakota Johnson, Jessie Buckley eta Ed Harris. Eta Colmanek emakumezko aktore honenaren izendapena jaso du, papel honengatik, eta Buckleyk taldeko emakumezko honenaren aktorearena. Eta Gyllenhaalek aldiz bere partetik egokitutako gidoi honenarena. Just let me know if you need anything. Great. Oskarretarako izendapenaz gain, Gyllenhaali merezi izan dio Veneziako gidoi honenaren saria. Eta London eta New Yorkeko jaialdietan ere egonda filma. Eta, gidoi hau dago Elena Ferranteren La Figlia Oscura eleberrian. Oinarrituta. Bai, hori da. Zerri buruzua, ze hemen ari gara trailer ikusten eta hartzen du, ez? Opor giroa, baina dramaren kolore eta doinua ere. Bai. Colman da Leda, eta Leda, kostara joaten da oporretan bera bakarrik, eta bertan Nina, Dakota Johnson ezagutuko du, eta bere alaba. Eta liluratuta geratuko da beraien arteko erlazioarekin. Beraien erlazioan ikusten duelako berak bere amarekin zuena eta bere alabekin izan zuena. Eta haiei begira, bere oporretan, Leda bere amatasunaren oroitzapenetan murgilduko da. Eta aurre egin beharko die garai horretan hartutako erabaki txar batzui. A crushing responsibility. Happy birthday. Mama. I'm working. I'm suffocating. Buckleyk egiten du Leda gaztearen papera, eta hor ikusi daitezke trailerrean eszena batzuk Ledaren gaztaroarenak, bertan bere alabak ikusten dira, baina eszena hauek ez dira flashbackak, ez dute flashback bezala funtzionatzen, baizik da kontaketa printzipalarekin paralelo doaz. Eta pixkat bi erlazioen arteko paralelismoak erakusteko balio dute. Ledaren pertsonaia pixkat paranoikoa da eta antisoziala, ez da ondo portatzen jendearekin, eta jongo gara deskubertzen pixka bat zergatik den horrelakoa, eta zergatik egiten duena, baina dena ez digu argituko Gyllenhaalek. Kriston itxura dauka, eta nik badut gogoa Dakota Johnson ikusteko horrelako paper bat egiten, haien beste pelikula batzutan ikusi izan dut, eta nahiko desberdina dirudi paper honek, eta Olivia Colman zoragarria da. Beraz, kriston itxura dauka. Bai, Dakota Johnsonek ez du izetan pera jaso, baina esaten dutenez oso ondo egiten du bere papera pelikula honetan. Bide batez beste aldarrikapen bat egin behar dut. Pelikula hau esan duzun bezala, Elena Ferranteren liburu batean oinarrituta dago. Elena Ferrante ez izen bat da. Ez dakigu nor dagoen ez izen horren atzean. Ez dakigu Carmen Mola badagoen? Ez dakigu Carmen Mola badagoen. Edo Ainhoa Ederzabal bat dagoen. Beraz, Igela argitaletxea, ea noiz esaten diguzuen nor dagoen
Ainhoa Ederzabalen atzean, edo nahi baduzue Elena Ferranten orden esan, hori ere onartuko dugu, eta gero informazio horrekin ikusiko dut, negoziaketaren bat egin dizera. Venga, bagoa zain bat telesaira aipatzera ere, pelikuloi dagokionez 3 proposamen hauek bildu ditugu, bai Bad Like Banging or Looney Porn, aipatu dizuegun filminen estrenatuta dagoeneko ikusgai dagoen errumaniar jatorriko filma, edota aretoetan ostiraletan estrenatuko diren Flea, animazio moduko dokumental gogorrau edo, The Lost Daughter, aipatu berri dugun, Maggie Gyllenhaalen pelikulo. Baina telesaia dagokionez, otsailaren 9 Netflixen estrenatu zen ez denboraldi berria da kasu honetan, ez da? Disenchantment, edo nola oskatu behar dago, idoia? Disenchantment. Eta... Erderaz, desenkanto errexago, alimada. Disenchantment, ondo dago. Eta hemen, trailerra ikusten duen edonork segituan topatuko du, eta... ez dakit animazioak zeinek egiten dituen, ez dut Matt Groeningen zuzeneko lana denik, baina Matt Groeninger sortu den animazio telesaia dau, eta Love Simpsonen sortzaileak duen egiteko estetika eta inkluso pertsonei batzuen giro hori ere, antzeman daiteke. Bai, marrazkia berdinak dira. Bai. Eta, esan dezun bezala Matt Groeninger sortutako helduentzako telesaia da, animaziozkoa, sortu dituen guztiak bezala. Eta, The Simpsonen Groeningek suburbiotako bizitza eta pixkat familia nuklearra kritikatzen zituen. Futuraman egiten zuen horrelako parodia bat zientzia fikzioarena, eta honetan berdina egiten du fantasiarekin. Fantasiazko erreinu magiko baten dago kokatutal, Dreamlanden, eta telesaiak Bean printzesa errebeldearen elfo izeneko iratxo baten eta Lucy izeneko deabru baten abentura kontatzen ditu. Wow. Move over a couple of inches. There you go. Dagmar's back. Every twist and turn in your ridiculous life, that was all me. The debt to hell is about to be repaid. Aktore bat... Ahotsa? Ez dakit. Baina norbait rekonozitu bezu, ez? Bai. Jennifer Coolidge iruditu zait. Move over a couple of inches. There you go. Eba berriro baz? Dagmar's back. Every twist and turn in your ridiculous life, that was all me. The debt to hell is about to be Bilatu. Bai, bezala zetelorik egingo. Ados. Eta, laugarren denboraldi bezala aurkeztu dute, baina, teknikoki hau da bigarren denboraldiaren bigarren atala. 10 atal izango ditu. Eta, 3. denboraldiaren amairan Bean erregina bilakatu zen, eta denboraldi honetan aurre egin barko die titulu horrekin datozen arazoei. Eta, elforen desagerpena ere tramaren parte izango da. Hortxe, Disenchantment, Netflixen otsailaren 9 alegia aurreko ostegunetik, astezkenetik ikusgai dagoen, telesaiaren, ez dut esan du lertu, laugarren denboraldia da berez, baina kontratuetan zegoen 2 denboraldi izango zela, 2 zatitan banatuta. Berez 2.2 izango zen. Bai, hoi da. Beraz. Eta, gero, aipatu nahi nun baitere, denboraldi berrian estreinuaren egunan, iragarri zutela Futurama itzuliko dela. Wow! 2013tik ez da atal berririk atera, amaitu zen telesaia. Eta, fanak pixkat arduratuta daudez, nahiko ondo bukatzen zen telesaia pixkat zirkulo bat osatzezun, hasierak amaierarekin, eta, hor dago pixkat zalantza nola egingo duten, baina Futurama itzuli egingo da. Wow. Huluren eskutik. Zein eskutik? Hulu. Bender. Azken proposamena, telesaien sorta honekin, edo tarte honekin amaitzeko, eta gero goiei ere erreparatu behar diegu, goia sariei, Severance, Apple TV otsailaren 18 ostiralean, estrenatuko den lana, Dan Ericksonek idatzi eta sortutakoa bigarren proposamena hori doia. Bai, baina 9 atal dira, eta Dan Ericksonek sortu duen arren, zuzendariak Ben Stiller eta Aoife McCardle izango dira. Lehen 2 atalak ostiralean ikusial izango dira, eta hortik aurrera, ostiralero
atal berri bat ikusi ahal izango da. Of my own free accord, elected to undergo the procedure known as severance. Mark da Adam Scott, trailerrean ikusi daiteken bezala, eta bera da Lumon enpresako lantalde baten buru, eta enpresa horretan egiten dute prozedura kirurgiko bat, non separatu egiten dituzte langileen bizitza pertsonala eta lana. Pertsona desberdina dira, ze bakoitzak ez dauka bestearen oroitzapenik. Kanpoko pertsonaren eta enpresa barrukoaren oroitzapenik ez dute partekatzen. Eta, bueno, halako batean ofizinako Marken lagunik onenak lana utziko du, eta lankide hori kanpoko Markekin bilduko da, eta azalduko dio enpresa horretan benetan zer gertatzen ari den. Eta, bueno, jakina denez, Markek ez du ezagutzen bere lagun honena lanetik kanpo. Eta, bueno, pixkat horre. Wow, ze paranoia. Ze turbio, ze arrea, ze iluna, ze... Bai. Wow. Eta bada pixkat kritika bat, bizitza pertsonalaren eta lanaren arteko oreka lortzeko gaur egun dauden zailtasunei kritika bat. Eta... Bueno, Ben Stiller horregon da, erdi thriller da, baina satira puntua ere badu. Ze bitxia, baina ze kontzeptu interesgarria. Ikusteko, ez bizitzeko. Baina, ikusteko? Egin pentsatzen, nore ingo genuken guk, bigarren kafea banatuko bagenu gure bizitza pertsonala, ez? Bagenitu kontatuko hainbeste batallita eta hainbeste sentipen eta hainbeste gauza, ez? Ni pentsatzen nintzen, guk afari hain behar urrengo asten, eta hoi da bizitza pertsonala edo profesionala, eta hortan nahi nintzen pentsatzen. Ez, zu igandean album ikusten egon zinela bizitza pertsonala izango litzateke, ez? Bai. Hemen, ez dakit kontatzen ditu gure gauza pila. Bai, asko, gehiegi batzuk. Gure entzulek asko dakite guri buruz, bai. Kuriosoa. Hartzen diotan kera pixka bat Black Mirrorren atal batzuen estetika eta pixka bat zea horri hartzen diot. Bai, bada pixka... Kontzeptu ere bada. Bai, kontzeptua bera ere, baina ezakit plano batzuk tala ere bazeuden. Black Mirrorren gertatzen zen kapitulo batean puntuazio soziala ematen zela, eta hori dagoeneko Txinan experimentatzen hasiak dira. Kredito soziala. Kredito soziala hori da. Barkatu. Bai, lehenko batean honen inguruan lagun batek zerbait aipatu da zen, bai, esan Txinako eskualde batean probatzen hasi, eta uste herrialde guztira datu nahi duten zerbait dela, edatzen ari direna, eta buruan izan nuen, nik uste hau Black Mirrorren gertatzen zala, baina gero dudan geratu nintzen. Eta bai, gertatzen zen. Zebeldurra. Tal horren estetika oso politia da. Politia. Horaxe. Black Mirror eta bestelakoak. Hau ese gure proposamenak, esan da bezala telesagi dagokionez Disenchantment Matt Groeningren lan hau, eta Severance Apple TVn ostiralean estreinatuko den aipatzen ari garen azken hau, non ez dakit, enpresa batean bizitza personala eta profesionalen arteko zatiketa teknologiko, biologiko eta psikologiko perfektu bat osatzen den, eta hortik aurrerakoen giroan dabilen erdi thriller, erdi satirau, baina aipatu dugun bezalaxe, aurreko ostiralean ez ostegunean, asteazkenean egin genuen, gure porra partikularra, Goya sariei dagokiena, eta uste dute Goiurik irabazi duela. Ui, ze sorpresa, Nik irabazi dut. Eta zeintzan saria kroketak zian, ez da? Baina asteazken ordaindu beharko dizkizugu, eta pentsatzen dut Iñaki Idoia eta Hirurok ordaindu beharko ditugula, hiruron artean denak edo, ez da egin nola egin? Bai, eta asmatu genitun kategorian arabera, igual esan dezun bote hoi, igual banatu beharko dugu pertsentualki edo ez dakit. Pentsatuko dugu. Alera ipatu behar dugu, ez ditugula... Ni bigarren gatu nahiz, ez? Horregatik. Iñaki eta nik gehiena, eta zuk portzentai txiki bat igual. Baina hemen jabardurak daude, adibidez.
saridunekin hasiko naiz. Pelikula honena, El Buen Patron izan zen, eta gure kinielan, Iñakik El Buen Patron izan zuen, baina beste hiruok Maixabel esan genuen. Eta hori sari potoloa da. Beraz, ni enaiz guztiz irabazle sentitzen. Hasi gara ja, hemen, sari bakoitzari ratioak aplikatzen, zeinek eman barko lituzken puntu gehiago, ez? Ekuazio bat osatu behar dugu beraz. Pelikula honenaren sariduna bider bat, zortzi, gehi, aktore honenaren saria bider bat, bost, eta horrela osatu ekuazio guzti, ez? Sariaren balioa kontutan hartzen aste bali megan, ere porrota gare handigoa. Nik asmatu nitunak, nahiko, txikik, osea... Ba ez, aizuek, sari guztiek dakate, kategoria guztiek dakate garantzia. Egia da. Aipatuko ditugu pixka bat irabazleak zeintzuk izan ziren horrela askar. Bai. Adibidez, pelikula honena esan bezala, El Buen Patron izan zen, eta zuzendari honena, El Buen Patroneko pelikularen zuzendaria, Fernando León de Aranoa. Garbi dago garaie nagusia bera izan zela. Garaie nagusia izan zen, baina tira, 20 izendapen zituen eta 6 sari jaso ditu. 20, ez da, portzentoia ez da bainona, 20tik 5? Baina bai, garaie nagusia El Buen Patron izan zen. Gero zuzendari berri honenaren saria Clara Roquetek jaso zuen, Libertad lanaren gatik, emakumezko aktore protagonista Blanca Portillok Maixabelen gatik, hau aurre ikusi genuen, eta aitortu behar dut, egoltzara igozenean eskerrak ematera, pixkat luzea izan zela bere diskurtso, baina oso ederra eta oso interesgarria. Eskenik Twitterretik jarraitu nun, orduan tweetak bakarrik ikusten ditu 10 minuturo baten bat. Claro. Nik ekitaldia ikusten aritu nintzen, baina bai, eta Maixabel sari eskerrak eman zizkion, eta bai, politia izan zen. Eta gizonezkoetan Javier Bardemek jaso zuen, El Buen Patron pelikulan egindako lanaren gatik. Zegiago daukago. Animaziozko pelikula honena Valentinak jaso zuen, eta dokumental honena Quien lo impidek. Europako film honena Otra ronda edo Druk, hau zinemaldian egon zen, eta sekulako arrakasta izan zuen, eta gidoietan, Fernando León de Aranoak jaso zen gidoi original honena, por el Buen Patron pelikularen gatik, eta egokitutako gidoi honena, Daniel Monzón eta Jorge Gerrika Etxebarriak, Las leyes de la fronteraren gatik. Esan behar dugu, 4 euskaldun ditugula irabazleen artean. Ze Jorge Gerrika Etxebarriaz gain, Urko Olazabalek, taldeko aktore honenaren saria jaso zuen, Maixabelen egindako lanagatik, eta Maria Zerezuelak, emakumezko taldeko aktore honenaren saria jaso zuen, Maixabelen gatik. Eta kontatu didate Maria Gasteiztarra da, eta sariak, aurten, goia sariak Valentzian izan dira, azkeneko urtetan erabaki zuten mugitu egingo zirela, eta Sevillan, Malagan, eta ospatu izan dituzte beste urtetan, aurten Valentzian izan dira, eta Mariaren kuadria Valentziara joan zen. Bada espada ere, izendapena jasotzea ohorea da, eta irabazten zuen ez, eta antzeuden Marian kuadriakoak Valentzian, ez dut imaginatu nahi, ze nolako juerga egingo zuten larun batean. Gainea, goia sarietan eta alako sarietan normalean gero egoten da, orain COVID-ak ezakit ingo dituzten, suposete baietz. Baina, tipo, festa bastante glamurosoak, celebrity guztiak handaudela, eta baina berez, zure kuadriak inospatzea baina gauza behik, egon gualda. Ez dut uste. Olako sari potolo bat jasota geho. Ez dut uste, baina gauzat nire burua zuzendu behar dut. Bai. Esan dut, Mariak taldeko emakumezko aktore honenaren jaso zuela. Revelazio aktore honenaren. Hori da, aktore berri honenaren saria jaso zuen. Taldekoa Nora Navasek jaso zuen Libertad pelikularen gatik. Hori idoiaren asmagatzi izan zen. Bakarrenetariko. Bai?
El Buen Patronek 6 sari eraman zituen, Isabelek 3, 15 nominaziotatik, beraz ratioak ere hortxe, akaso, festa gehien ospatu zena, La Ley de la Frontera izango zen, 6 nominaziotatik 5 eraman zituzten, eta porrotik nagusiena, beste behin ere, eta Idoiak hau aipatu zuen lengoan, akademiari, Espainiako Zine Akademiari, ez zaiola Almodóvar gehi gustatzen, 8 nominazio zituen, 8 izendapen, eta bat berare ez du eraman, ia, Goya sarietarako, Oscar sarietarako izendapenak jasotzen joan den aste berean. Bai. Las Leyes de la Frontera esan, ni ekitaldi ikusten hasi nintzen, eta lehenengo sariak hasi ziren jantzitegia, makillaje eta iapaindegia, eta denak zian Las Leyes de la Frontera, eta nik esaten nun, ama, izendapenak botuko zaizkia, baina hauki jarraituko dute. Las Leyes de la Frontera, sekulako arrakazte izan zuen. Valentina ipatu bezulen, ez? Animaziozko luzea edo motza zen? Luzea da uste. Polemika onda, langileek zabaldu dute komunikatu bat, esan ez, batzuri ez dietela ordaindu egindako lanagatik, eta zuzendaria Txelo Loureiro ez zituela zuzendari lanak egin, osea, gidoia berea dela eta ekoizlea dela, baina zuzendari lanak ez dituela egin, eta hori salatu dute. Tira, El Buen Patronekin ere badago sekulako polemika, badirudi El Buen Patroneko ekoizle nagusia ezakit bere bizitzan oinarritu dela pelikula egiteko, ze omen da nola baiteko El Buen Patron horietako bat. Baita, atzetik ibilbide nahiko korapilatxua zuena. Animaziozko filme luze edo film onenaren saria jaso zuen Valentinak, bai. Entzuten ari gara Joaquin Sabina. Hau ere izan zen beste momentu erraldoi horietakoa. Ze nik uste ikusten ari zen edonork, beldurra izan zuela, Sabina abestitik bizirik aterako dezen. Bueno, eta Leiba zuen ondoan, eta Leibak ere itxura pixkatz hori ere badu. Beti dago hain triste eta... Leiba zegoen goxo ez, gaur ikusiute meme bat eta zan, gera zaitez Leibak Sabinari begiratzen dion bezala begiratzen zaituenarekin. Egia da. Eta zegoen hor Leiba gitarra jotzen, simple eta ondo, perfecto, eta bitartean Sabina silaba bakoitzera Himalaya bat gainditzen zuen mendizalearen saiak eran. Ni Sabina zalea izan naiz musikalki, gero bere gauz asko zaizkit bereziki gustatzen, baina ikusten nun esaten, ostras, huistu xamar. Nik Sabinakin daukat disonantzia kognitiboa. Wow. Iruditzen zait, Sabinari gehiago pegatzen diola Serrat izena, eta Serrati Sabina. Ze ona! Bai, egia da. Hori gertzen zait John Rodriguez eta Pello Alberdi gure bidaiari Afrikarrekin bakoitzari kontragorpegia jarri niola, xiratik. Sabina eta Serrat. Egia da. Bai, Igual baten ahotsa badalako pixkat Serrat. Serratik gehiago pegatzen diola, ez errea eta pixkat indartxuga. Bai, egia da. Bueno, Euskal Uzta etzen erabateko izan, baino aipatu dugun bezalaxe, hortxe etxeraka Urko Olazabalek Isabelen izandako talde interpretazio gizonezko onenaren sari horrekin, aipatu dugu Maria Zerezuelak aktore berri onenaren saria jaso zuela emakumezko saio horretan, eta baditugula hor beste bi sari, etxeraka datozenak behintzat Goiuri. Ez? Ez zinen kasurik egiten. Bai, hainitzen pentsatzen beste goza bat, baino Goia sariena ongi etorri horren asuntuarekin, eta pentsatzen ari nintzen, barkatu, zure galdera zintzen? Nire galdera zan, bi aktorez gain baditugula beste bi Goia sari Euskal Herri Iruntzet etorri direnak, Gidoi egokitu onenaren saria. Bai. Jorge Gerrikatxaberriak eraman duena, baina oraintxe laugarrena ez aturkit burura. Zuzendari artistiko oneranena Las Leyes de la Fronterak jaso du, eta lehen Walter Galartek eraman du? Ola markatzen dute eurek sari bezala, Segundu bat. Zer eran aipatu dugu ba? Aipatu dugu, baina joan zego oraintxe burutik erabat. Kike de Larrika Bilbotarrak. Bueno, horiek dira. Eta barkatu argazki zuzendari honena Mediterraneoren gatik. Hori da.
Eta aipatu nahi nuna zen euskararekin ongi etorri A horrekin egon zela eztabaidatxa, ze hasieran Carmen Mantxi atera zenean ongi etorria ematera gonbidatu guztiei, valentziarrez hasi zen, eta ordunatzean ingelesez, gaztelaniaz, eta hainbat hizkuntzatan agertu zen ongi etorri hitza, eta euskaraz jartzen zuen ongi etorri, gidoia, A. Norbaiti burua juntzitzaion, baino horrez gain, esan nahi dut, urtero gertatzen dela eta abizenekin edukitzen dutela, euskal abizenekin sekulako arazoak edukitzen dituzte, ze... Baina Jorge Gerrik Etxebarriarekin behintzat ondo moldatu dira urten. Ondo moldatu dira, bai Paco Leoni egokitu zitzaion abizena esatea, eta nahiko txukun, baino Maixabel aurkezu zutenean koldo susua edo zaitzea abizen berri jarri zioten. Bai. Bueno, Kiko de la Ricak esan bezala argazki zuzendaritza onenaren saria eskuratu zuen Mediterraneorekin, eta hori aipatzen genuen edo falta zitzaigun 4. euskal sari hori. Eta bai, ongi etorri eta ongi etorria eta ongi etorriakakekiko. Pixkat, Goya sarien giroan ere bada, orain digo goratzen dut, eta jendeak barra asko egin zuen, da niri karrarezko amorrazio eman zidan, Dani Robirak aurkeztu zuenan, eta Loreak filma izendatuta zegoen hainbat saritara, eta txiste egin zuenan. Loreak, porque yo lo valgo. Eta jendari grazia handia egin zion, niri... Nik ez dut ulertzen. L'Oreal. Ez ezagutu anuntzio hori? Bai, ezagutu. Baina, ez dut izpalotu. Baina, bueno, esan nahi dut, nik ikusi nola Twitterren, bueno, ez, ikusi dut gaur goizean, nik enun ikusi Goien inguruan, enintzen ez dagoatzen, Goia sariak banatu behar zituztela, eta enun ikusi. Baina gaur goizean ikusi dut Twitterren, eta honen arira konturatu naiz, Goia sariak izan ziela, eta nire ikusi dut, argazkia ongi etorri /A, eta norbaitek, nez gogoratzen nork idatzen Twitter, baina... Ai, ama, nola zen? Ze arazo dituen Espainiar estatuko imaginarioak euskal ongi etorriekin orokorrean. Hori da, holako zezan. Eta oso nahi dutu zait. Baina, bueno. Bai, zerbait esateko? Azkeneko anekdotatxo bat. Bai. Korreka, Mediterraneoko zuzendariak, gaur esnatu da, eta ikusi du aldizkari batean, izendatu dutela, traje onena zuena, edo jantzi politena zuena, eta jartzen zuen, oso maixuki kombinatu dituela urdina eta beltza. Zinezko kombinazioa diren kolore horiek, dikotomia kromatiko hori... Eta beak lortu duela, eta arrakastatxu gainera, urdina eta beltza kombinatzea, eta berak jarri dut txio Twitterren. Nik hau garaipen hauen nuen espero, ze aitotzen badizuet pentsatzen nuen kolore berdina zutela alkatorik eta trajeak eta zora garri iruditu zait. 5 minutu luzari gara hemen, eta dauzkagu dagoeneko gure hurrengo gonbidatuak ere zai, Idoia Davila, eskerrik asko, eta asteazkenean ekarri txamponak kroketoiek ordaintzeko Goiuri ez da ahaztuko eta. Eskerrik asko. Herriak ez du ahaztuko eta ez du parkatuko. Eskerrik asko zuri. Aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bostak eta 3 minutu esan da bezala, eta gu bagoaz Bilboruntz, eta bagoaz gaur gure saioan nahiko presente egongo diren diseinu, arte, eta baita arkitektura giroetan murgiltzea urrengo ordu honetan. Ze nahi gabere, bide hauek harrapatu ditugu. Uptown, downtown, what's your thing? She can take what you can bring. She gave me a light, came up through the inner city. She raised me up. Eta hain zuzen ere arte ederren, Bilboko arte ederren museoan arituko gara segituan. She opened my mind, I got to the nitty-gritty. The great
Bilboko Arte Ederren Museoan Milton Glazerren erakusketa izango baita hurrengo hilabeteetan. Hanen inguruko kartelak erakutsiko ditu 32. aretoak eta ekainaren 26 bitarte izango da ikusgai. Milton Glaser diseinatzaile estatubatuarraren 20 obra ikusgai daude. Dagoeneko Bilboko Arte Ederren museo horretan erakusketak I Love New York logotipo ikonikoaren diseinatzaileak bere ibilbidean landutako eremu zabala erakusten du. Milton Glaser kartelak erakusketak jarraipena ematen dio, garai bateko hormako mezuak Bilboko Arte Ederren museoaren bildumako kartelen esposizioari. Azken urteotan kartel ugari jaso dituzte museoan, hainbat doaintzaren bitartez eta horiei esker nabarmen zabaldu da arte disiplina horren inguruan museoan dagoen funtsa. Erakusketa monografikoa izango dau, Milton Glazerren 1929 eta 2020 bitartean bizitako diseinatzaile New Yorkiarraren lanaren 20 kartel inguru emango dira ezagutzera. Haren lanaren erakusgarri nagusiak bildumagile partikular batek 2013an, 2020an eta 2021an doaintzan emandako 58 lanen artean hautatu dituzte erakusketako lan horiek. Eta horrela artistaren lanaren 3 hamarkada eta erdi hartzen dira, guztira 1976tik 2011 bitarteko lanak. Eta bide batez diseinatzaile ikonikonek landutako hainbat esparru erakutsiko dituzte. Besteak beste, helburu komertzialekoak, oroitzapenezkoak eta giza eskubideen edo ingurumenaren aldeko aktivismoaren ingurukoak. Aipatu dugu erakusketa ekainaren 26 bitartean izango dela ikusgai eta Milton Glazerren lan hauen inguruan gehiago ezagutzeko erakusketaren komisarioa Mikel Bilbao Salcido dugu gurekin bigarren kafean. Arratsaldeon Mikel eta ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon guzti. Aipatu dugu, aipatzen ari gara Milton Glaser diseinatzailea, sortzailea eta topatu ere egin dugu, AD aldizkariak, Architectural Digestek, esan zuela inoizko diseinatzailerik famatuena dela Milton Glaser. Ez dakit, baieztapen handiegia ez ote den, baina bada behintzat, diseinuaren munduan erreferente handia ez da, Mikel? Bai, noski. Famatuena, ziurazki I Love New York logo berak egin zuen, eta edonok ezagutzen du, ez da? Orduan, berak egin zuen logo hori 1976an, momentu baten New York zela hiri bat oso arriskutsua eta pixkat gogorra eta bera jaio zen New Yorken, bera bizi zenan eta hil zen orain dela gutxi denbora eta maite zuen izugarri bere jaioterria, ez da? Eta opari moduan egin zuen logo hori, eta ez zuen kobratu ezerrez, baina gero, hiri guztiak planetan zehar, hori egin dute, kopiatu dute, ez da? Hemen Bilbon, hemen dauzen dendak, dauzen lekutan, erosi ezakegu I Love Bilbao, edo I Love Donostin, edo I Love Gasteiz, ez da? I Love Benidorm ere ikusi izan dugu, ez? Bai. I Love Tolosarik ez dut ikusi, Ez. Oire egin berraltzete. Ez, beharrik ere ez daukagu. Dena kopietu beharrik ez dago. Mikel, Bilboko Arte Ederren Museoa kartel bilduma handi izan du beti, eta azken urtetan indartu dena, baina ez dakit publikoarentzat akaso ez ezagun xamarra edo behintzat ezagunena ere ez da, ez? Bertan dauden funtsen artean, kartel, pilaketa hori guztia, ez? Bai, azkeneko urtetan ja pixka bat ezagunago da, ez da? Baina 2015 arte, ia jende gehienak ez zekien Arterretako museoak kartel bilduma bat zeukala, ez da? Eta, hori erakusketa arten lehen esan duzu hormatako mezuak, ez da? Erakusketa horrek, erakusketa horren egon ziren 200 kartel erakusketan, eta, hor pixka bat jendea hurbildu zen ikustera, ez da, zer dagoen barruan, eta hori, deskubrimentu bat zen jende askorantzat bai. Aipatu duzu 2015ko hormako mezuak hori,
erakusketa hortan ere komisario aritu zinen, Mikel, eta esan daiteke badagoela lotura bat baino gehiago bi erakusketa hauen artean, batetik noski kartel giroan ariko delako, bestetik badagoelako, eta gero hitz egingo dugu Bob Dylanen disko mitikoaren kartela ere tartean, baina ez dakite publikoari erreparatuta, Bilboko Arte Ederren Museoak izaten duen ohiko publikorik, ez da heterogeneo xamarra den edo, eta kartelen erakusketa hauekin beste publiko mota bat ere hurbiltzen den, akaso, bueno, hori, ez diseinuaren mundua eta arte erabat piktorikotik edo hain zaletua ez den jendea, nabaritzen ote den desberdintasun hori jendearen artean. Bai, nik uste du baietz. Igual gure artean ez da hain arrunta honetariko kombinazioa, ez da arte erretako museo bat dirudi pintura edo eskultura bakarrikoki behar duela. Baina kanpora bagoaz, adibidez, New Yorkeko MoMAk dauka diseinu bilduma bat, bueno, galanta, ez da? Eta museo, arte modernoko museoa da, eta baina gero beste gauza batzuk ere baditu. Azkenengo urteetan arte erretako museoa dabil hor, ez da? Diseinu arloan pixka bat bultzatzen, eta ez bakarrik kartelak, beste gauzak ere, bai. They're melting away. I'm gonna make a brand new start. Aipatu dugu Bob Dylanen azal mitiko hori, 76ean, ez, bere dagoeneko kantu bilduma bat pilatzeko egindako eskaera berezi hori, eta hor, ez dakit, agertzen da, ez, Milton Glaserren lanaren, mugarri den kartel bat, eta baita kasu bere estiloarena, ez, hor egotzi izan dira, eta zuk azalduko diguzun Mikel Obeto, Glaserrek Italian egin zituela hainbat ikasketa, bertako ereduak, bai estilistikoki eta baita inspirazioa dagokionez badute lotura Italiarekin, eta hemen adibidez, aipatzen dira ez, alako referentziak bai kolorearen erabileran, eta bestela ere, inspirazioari dagokionez baduela ez, italiar kutsua diote, eta ez dakit hori biltzen ote duen lan honek. Bueno, igual honek ez hainbeste, lan hau da oso psikodelikoa, erdi pop, hor hirugarren pentsa ezazue, 1900 eta 1976koa dela, orduan, psikodelia eta pop art hor zegoen, ez da? Baina bere produkzioan bai ikusten dela hori, zuk esandakoa, ez da? Italiako erreferentziak eta berak New Yorken ikasi zuen, baina Italiara joan zen, Fulbright bekaduna zen, eta hor han egon zen ikasten Giorgio Morandirekin, eta Giorgio Morandi da, pintore oso famatua, 20. mendekoa, orain dela urte gutxi egon zen hemen erakusketa bat, Guggenheim, Giorgio Morandiren lanari buruz, eta, Glaserreri pazten zaiona da ez daukala estilorik. Eta berak esaten zuen gainera. Estilo bat okitzea txarra zela. Eta orduan, lehengo gunen, pixka barregarria zen, ze kazetariaekin eta ikusten erakusketa esaten zuten, dirudi, diseinatzaile desberdinak direla. Daude 25 kartel, eta ez dira ia 25 desberdinak, baina askok oso desberdinak, ez da? Dylanen kartela, egiten du referentzia momentu bateri, ez da? Los felices años 60, ez? Eta hor ikusten da, koloretan, eta bar. Baina gero, adibidez dauka beste bat Elvis Presley buruz, eta ez dauka zer ikusirik, da erretratu bat oso landua, bai. Hemen Mikel saretan saltxeatzen eta artean adituak ezkaren neurrian topatu dugu alako referentziaren bat Dylanen kartel hori osatzeko Glaserrek Marcel Duchampen autorretrato bat izan ote zuen inspirazio edo hilearen tankera aurpegiaren posizioa ez da egitor badaude loturatxo batzuk edo eta badirudi berak bere bidean ere hori ukatu ere zuela egin, ez da? Bai, berak esaten zuen gainera, beren profila ikusten dena aurpegienena, dago ataratuta Marcel Duchamp erretratuarekin, bai. Dauka lotura hor, bai. Yes, and how many years can some people exist before they're allowed to be free? Yes, and how many times can a man turn his head? Badira hor, Mikel, aipatu dugun bezala erpin asko, ez, Glaserren ibilbidean,
baita diseinu batzuk eztabaidatuagoak ere, esaterako Trump Amerikako Estatu Batuetako lehendakari ohiarentzat egina zuen bozka botila doratu ura, baina gerora zalantzak argitu izan zituen, ze Trumpen posizioen aurka ere, eta honen narzisismo oso arriskutsu zela salatzeko, egin zituen hainbat kartel eta aritu zen haren oposizio oso garbian. Beraz, ez da, esan daiteke, etengabeko jarrera izan duela, ez, aktivismotik, errebindikaziotik, eta oso sorkuntza politikoa ere egin zuela, ez? Bai, igual ez da bere arlo hain handia, ez da, baina bai, egin zituen gauza asko, gauza zibikoi buruz bultzatzeko, adibidez ekologia, eta, momentu baten gainera, ez zena hain arrunta, ez? Gaur egun badaukagu hori kontzientzia zaindu behar dugula planeta, eta honetariko gauzak, ez da, oso sartuta ja buruan, baina 70ko hamarkadan ez zen hain arrunta, eta horra ez zen bera bultzatzen karteli buruz, adibidez, daude kartel batzuk erakusketan ikusten dena hau alde aktivista. Gero, politikan sartuta, ez zuen egin hainbeste gauza politikan, baina bai, Trumpen kontra egin zituen kartel batzuk, eta oso ona gainera, bai. Nolako izan da hautatze prozesua, Mikel? Aipatu dugu horrez, hainbat doaintza izan direla, Arte Ederren Museoak jaso dituela hainbat eta hainbat kartel, eta hoietatik 20 direla, 3 hamarkada pasatxo, erakusten duten kartelak, ez? Nolako izan da aukeraketa prozesu hori, eta zergatik aukeraketa edo nolako izan da aukeraketa? Aukeraketa izan da gogorra. Ze dira kartel guztiak oso onak. Bilduman daude 58, eta erakusketan daude 25. Leku guztietan agertzen da 20 bakarri daudela, baina 25 dira. Eta pixka bat nola aukeratu dira, kalitatea, ia denak kalitate ona daukate. Eta gero, batzutan, ez dakit, popularitatea ikusita, adibidez, dago kartel bat, bezpari buruz, edozein daki zer den bezpa bat, ez da? Marka komertzial batzuk oso ezagunak, gero... Bildurri gabe, Mikel, marka komertzial. Rotring ezagutzen duzu, bai, ez da? Ze denok egin dugu irudigintza teknikoa, eta oso famatua. Eta gero, kulturari buruzko, musikari buruzko, arteri buruzko, eta denak oso desberdinak. Ikusteko pixka bat, nola ez daukan estilo bat, ez da? Izan da nire ideia. Bilboko Arte Ederren Museoan dagoeneko ikusgai da, 32. aretoan aipatu dugun Milton Glazerren inguruko erakusketa ederraz, aipatu bezala, esparruan hitzak, joera ezberdinak, iaia diseinatzaile bat, baino gehiago diseinatzaile baten bizitza hortan bilduta, baina nahiko argudio espalira, Mikel, azken galdera botako dizut. Zalantzan dagoen ikusle horri, edo entzule honi, ze esango zenioke, edo nola konbentzituko genuke Bilboko Arte Ederren Museo hortar bildu eta Glazerren erakusketa gozatzeko? Joan ze alaia da, hurbila da gainera, eta oso polita, entreteneigarria, eta ez da oso handia, aspertzeko denbora gutxi. Time it's over. So many years we've tried and kept another life. Mikel Bilbao, eskertzen dizugu guretzat hartutako tartea, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle lanen eta komisaritza honen artean ere, hainbat buruko min eta hainbat lan eta eginkizun izango zenituen, eta guretzat hartutako tartea hau benetan eskertzen dizugu, eta espero dugu handik bueltatxoa egin, eta guk ere Milton Glazerren erakusketa hau gozatzea. Erto, eskerrak zuei. Eskerrik asko, izan ondo.
Baipatu bezala, ekainaren 26 bitartean izango duzue, 32. aretoan, 25 eta ez 20 ikusteko dauden, ikusgai dauden kartelak, eta, bueno, ni behintzat animatuko naiz baten batean erakusi eta ikustera. Uste lan ikaragarri edarra daudela bertan. Gonbidapen bat da, edo? Bai, nik horrela interpretatu, beraz. Bueno, nahi badezu, gonbidapen bat da, bai. Orduan, bale. Bostak eta 20 minutu oraindik azken txampan murgildu behar dugu eta gauza agitz interesgarria dauzkagu zuekin elkar banatzeko, beraz zaudete hor eta segituan tartetxo bat hartuta, goaz, kasu honetan, Gasteizeruntz, eta jarraituko dugu, diseinuaren edo artearen giro horretan zuekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gobara buru gainetik jaitsi eta solasaldi eta kultur proposamenez osatutako podcast feminista aurkeztera gatoz. Feminismoaren alde eta arrazakeriaren zein imperialismoaren aurka bidea urratu duten emakumeez ariko gara. Simone de Beauvoir filosofu eta idazle frantziarra izango da lehen protagonista. Bera etzala feminista, jakin minak bultzatuta hasi izan liburua idazten. Bere helburua zen, gizakien mea, ze gertatzen zaio kulturan, gizartean, nola bilakatzen da gero emakume. Patriarkatuak aldatu dituela ere bai bere mekanismoak, formulatu dela eta moldatu dela beste leku batzuetara. Osea, gainditu ez dugula oraindik Beauvoirrek ez bere lanean atera zituen ideiatatik oso gutxi edo bat ere ez gaindituko genuela. Gobara, airera, trapuzikinak. Hernaniko kulturarteko plaza feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean. Keep calm and bigarren kafea. Oso truk eskaintzen ditu bi akorde doinu zatarau. Kaleko artea edo street arta, 20. mende erdi bukaeratik eta 21. mende hasieran zehar garatzen hasi zen artea da. Izenak berak dioen moduan kalean egiten da eta gertatzen da. Auzo marginaletan hasi zen sortzen batez ere eta gaur egun, naiz eta edonon ikus ditzakegun edozein motatako kaleko adierazpen artistikoak, oraindik ere nabaria da periferiako auzoetan grafiti, mural, mezu eta bar gehiago daudela. Zu ostatu hartzen zure txegutxa. Legalitatearen eta legez kanpokoaren arteko muga finean izan da beti street arta. Erakustaldi famatuetatik izkutaketetan marraztea, Banksy edo Bleglerrat bezalako artistetatik spray bat eskuan eta esan behar duena marrazten duen gazteraino. Polarizatua dago street artaren pertzepzioa, batez ere grafitiena. Artea kontserbatu eta kaleko artea diskriminatu, muralengatik ordaindu eta kaleko marrazkiak ezabatu egiten dituzte. Azkenekoz, Gasteizen izan dugu errealitate honen erakusle garbia, grafiti gileen aurkako kanpaina. Zure bihotzurratua. Eta honen inguruan hitz egiteko, gurean dugu gaurkoan Egoitz Konte, Ojo de Cuervo. Ongi etorri, Egoitz, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Eskerrik asko, gurekin egoteagatik gaur. Zu grafitigilea zara, arkitektua ere bazara, eta beste gauza asko, baina grafitigilea ere bazara. Baina betidanik izan zara, gaztetatik hasi zinen, beranduago hasi zinen, edo nola sortu zen
Gutxu gara bera 20 urterekin, edo horrela, hasiko nintzen. Oin dela 20 urte, esango genuke. Hasieran, hori, azten zera margotzen zure gauzekin, azkenean gertura dituzun blogak, lientzak eta pizkanaka, formato handitzen jo nintzen, eta azkenean kalera pasen nintzen. Evoluzio natural bat izan zen, nire kasuan. Eta ez dakit noiz izan zen, zure kalera salto horrekin batera, edo nola izan zen, baina gero Feeling Culture elkartea sortu zenuten. Konta iguzu pixka bat, ze asmorekin sortu zenuten, zergatik, zer egiten duzuen, zer egin duzuen? Bai, bueno, hori nahiko berandu sortu zen. Hau da, igual, ja 10 urte grafitian genbiltzala, azkenean beti elkartzen ginean berdinak. Osea, ez beti, baina askotan, ibiltzen ginean 3 edo 4 elkarrekin margotzen, eta askotan eskatzen ziguten, bai lanak egitea, kalean margotzen gundela, pues eskatzen ziguten, bai garajeak margotzea, edo tailerrak eman genitzazkeen edo horrelako hainbat gauza ezberdinak, eta azkenean Feeling Culture sortu zen, grafitia modu legal baten edo jendeari gertura erazteko. Eta erabiltzen genuen elkarte moduan. Horretarako. Zuk esan dezu, eta bueno, leku askotan gertatzen da hau, baina Gasteizen badago kaleko artearen kultura hori, eta agian, nahiz eta, bueno, hori, gerturatu behar denez, jendearen gana, gaur egun ikusten da, badaudela, bintzat alegin batzuk hori gerta dadin, baina Gasteizen bereziki badago kultura hori. Zuk uste duzu beti egon dela edo izan dela azken urtetako gauza bat? Gasteiz izan da oso hiri margotua, hori egia da. Hau da, 80. hamarkadan, Duda X izan zen hasierak, bueno, ezen lehen da biziko izan, baina bai lehen bizikoetako bat, eta batez ere gerra gehien eman zuen garai horretan. Eta berak ireki zituen azkenean ateak, atzetik etorri nien beste guztiei. Orduan, gertatu izan dana Gasteizen, margotu izan dela asko langileen auzoetan. Eta margotu izan horrek, baimendu edo almendu du gero lasaitasunez margotu ahal izatea. Beti biltzen ginean limbo legal horretan, azkenean genikien margotu arazo gutxi edukitzeko, baina inoiz ez zinean libre arazoak edukitzeko. Baina, bueno, lasaitasunez margotu ahal izateak, baimendu izan du hori, azkenean grafiti asko agertzea, grafiti landuak eta jendeak bere nortasunaren parte sentitzea edo behintzat toleratzea. Eta zuk esan dezu ez, berak ireki eta beste batzuk jarraitu duzuela. Gaur egun, badaude iniziatibak, badaude beste elkarte batzuk. Orokorrean hirian nabarmena da pizkunde hau edo saretze hau, edo da gehiago bakoitzak egiten du berea eta pixka bat libreago dijoa dena, edo badago saretze bat artistekin, kale artistekin, grafiti gileekin. Alde batetik, dakaso grafitia beti gertatuko da hori, azkenean jendea dijo ala bere kabuz, azkenean ez dela ezertara lotzen, ez daude ezertara lotuta egon beharrik. Egia da, grafitian dagoen jendea azkenean baita ere talde txikietan elkartzen dela, azkenean kriua esaten zaion horri, eta hori Gasteizen egon dira, eta bueno, toki guztietan daude. Gero, egia da, Gasteizen, ez dakit Feeling Culture sortu zelako, edo margotzeko laizatasun hori zelako edo, zeren Feeling Culturen bezala beste batzuk egon dira, ez ditut goratzen ditzi izenak, ekintzantzekoak egiten dituztenak, eta azkenean, hori, iniziatiba desberdinetan ibili izan gara sartuak, orduan, bai gertatu daiteke Gasteiz baten igual artea, grafitia, artisten arteko saretze hori gertatu dela. Baina, bueno, nik uste batez ere implikatu egon garen jendeagatik, nik uste. Zeren berez grafitia ez dauka zertan lotura hori bilatu beharrik. Ez. Baina, bueno, artisten artean behintzat egon dela. Harreman bat edo ala nolakoa izan dela. Bai, eta bueno, gu ere baditugulako gure inkitu desberdinak. Osea, grafiti gila gara, baina grafitiaren mugak ekigu nola arte heltzen diren, eta gu beste toki batzuetan ere parte hartzen dugu. Eta nik uste azkenean
grafiti gile askori gertatu izan zaiola hori. Ez dakit, Banksy komentatu zu lehen, Banksy ez dakit ze puntura arte buskatu den muga edo ez, baina adibidez Okuda batek edo Bei, edo San, edo hauetakoak, azkenean beraien grafitia punturo batera arte heltzen da, baina gero bere arte lana beste askoz handiagoa da. Eta, bueno, duela gutxi, lehen komentatu dugu Gasteizen gertatu den hau, alkateak udalaren grafitien aurkako kanpainaren berri eman zuen, eta argita garbi esan zuen, ondoriak zein izango ziela isuna ordaindu behar izatea, 1.500 eta 3.000 euro bitarteko isuna ordaindu beharko litzakela, eta garbitu ezkero, egindako grafiti garbitu ezkero, eta berriro ez egiteko konpromisoa hartuzkeo, hor geldituko litzakela, gatazka guztia edo. Nola hartu, ez dakit beste pertsona batzuekin hitz egin duzun honen inguruan, edo behintzat zure iritzia jakineko nuke. Nola hartu duzue kanpaina honen berri hau edo albiste hau? Bueno, nik komentatu izan dut toki askotan. Azkenean ez da kanpaina berri bat. Bueno, kanpaina honen formatua berria da, baina beti egon da bertan. Hau da, azkenean hirietan grafiti gilea gaizki ikusia dago. Gare batzuetan okerrago, beste batzuetan igual itxura behago daukagu, baina beti grafiti gilea gaizki ikusia dago, normala da ere. Azken finean, alkatetza batek edo udaletxe batek bilatzen duena da gauzak instituzionalizatu, normalizatu eta arauak jartzea bertan. Grafiti gile batek azkenan egiten duena da arauak ezagutu eta ze puntura arte puskatu dezakeen arazorik ez izateko edo puskatuta ere jakin ze ondori eduki ditzazkeen. Orduan ez da ezer berria eta azkenan beste egunean justo gainera komentatzen duzula atera zan Gasteizko udaleko blogean justo kanpaina honi buruzko datu gehiago. Eta berez egin dutena da, ez dakit, 6.200 grafitien argazkiak dituzte, eta 2.900 inguru, 2.000 ez dugu garatzen zenbateko zifra, geolokalizatuak dituzte. Horrenka, nire nintzen betzatzen, lan guzti hau egiteko azkenean, jende asko eukiduzu edo pertsona bat, eukiduzu azkenean hiriari bueltak ematen, argazkiak ateratzen, eta diru inbertsio handi bat egin jetzen. Ez dakit ze puntura arte, diru inbertsio hori egitea, margotzen duen jendearen aurka joateko beharrezkoa den edo ez hiri baten. Azkenean grafitiarekin gertatzen dena bai, beti agertuko dira pintadak izorratzen duten tukietan. Agertuko da zure lokalaren atean edo gustatzen zaizun tokietan. Baina orokorrean, behiratzen baldin baduzu, 180 gora agertzen diren grafitiak beti izaten dira edo bai degradatua dauden zonaldetan edo bai inongo interesik ez daukaten zonaldetan agertzen dira. Orduan ez da gize puntura arte pena merezu den horrenbeste diru gastatzea horretan. Eta bueno, eta betikoa, grafitia ez dela, soilik pintura dela, pintura horma baten gainean. Egoitz, badirudi batzutan horre badagoela, ondo ulertu nahi ezten kontzeptu bat, ez? Grafitia hiriaren dekorazio modura ulertu nahi balin bada, eta instituzionalizaziotik edo dena kontrolpean eukin nahi bada, grafitia bera ez dira ulertzen ari. Grafitiak izan behar du, tarteka ezerosoa, eta izan behar du aldarrikapenetik, eta izan behar du instituzio batentzat molesto xamarra, eta bestela hortxe egongo da, ez? Grafiti edo dekorazioaren mugan bestela, ez? Eta badirudi hori ez dela ulertzen, ez? Grafitia nahi dela, bai, dekorazio modura planteatu, eta orduan, bai, haze politia Gasteizek baditu grafiti hauek, eta hor dagoela pixkat koska, ez? Grafitiaren filosofiaren ulertze eta barneratzean, ez? Hori da, azkenean grafitia beti izan da, bueno, berez, hasiera batetik beti izan da bakoitzaren egoaren adierazpen bat. Eta grafitia ez da, berez, da zure ide izena edo zintokitan jartzea, eta alik eta gehiago jartzen baldin baduzu, alik eta handiago, edo alik eta politago, gehiago ikusiko da. Ez dauka gehiagorik. Eta karo, hori kontrolatu ahal izatea oso zaila da. Zeren bakoitzean agertuko da baten bat, edo zein jarri den arau hitz egindakoa, edo ez hitz egindakoa puskatuko duena. Baina beti gertatuko da. Gauza azkenan beti gertatuko dela hori. Orduan zuen komentatzen zenuena, alde batetik dakazu, hiri bat apaintzea, horme irudiekin, eta hori aterasun azkenengo Twitter horretan. Alde batetik onartzen, eta ni agertzen nintzen, Twitter horretan, justo nire argazki agertzen zen.
alde batetik, planteatzen zituen zeintzuk ziren mural politoiek, non, zagertzen ziren gu margotu izandako batzuk, alabeserako egindako lan batzuk, edo garaje batzuk margotuak, eta bestalde esaten zituen zeintzuk ez zituen nahi. Eta ikusten bazenun, justo ez zituenak nahi, pues azkenean ziren sinadura azkarrak, edo kolore baten egindako grafitiak. Eta egia da, bi munduen artean, oraindik abaniko asko handiago bat dagoela, tartean. Eta hori grafitia begiratuta, zen sartzen baldin bagea street artaren munduan, bai plantillekin eta horrela, Gasteizek bere gauzatxoak baditu. Asko ez, baina plantillekin egindako hainbat lan interesgarriak badaude hortikan. Orduan bai, mundu oso zabala bada. Hori da beti gertatzen dena. Eta honen inguruan ari galera, oi ama, ari galera, en fin, bueno. Galera handia da, hau ez dena ez ulertzea baino, bai. Zuk esanako tweet hori, da, bueno, norbaitek ez badu ikusi, alkatearen beraren Twitterrean dago, eta ikus dezakezue, eta dago Twitter dela, lehenengo irudia bai, bigarrena ez. Hau beak esan da, lehenengo irudia bai, bigarrena ez. Lehenengo horretan agertzen dira, mural edo orma irudi polit edo beak politago kontsideratzen ditu noiek, eta bigarrenean ba ez. Eta jarraian tuita da, aurre egingo diegu iria zikintzen eta merkataria bizilagunen komunitateak eta eraikin publikoak errespetatzen ez dituzten grafitigilei. Stop pintada bandalikoei. Zuk esan bezala, bi aldetan egon daitezke pertsona berdinak. Baina beraiek banatu egiten dituzte eta diskriminatu egiten dituzte batzuk eta besteak ez. Zergatik uste duzu kontsiratzen dutela batzutan apaingarria eta bestetan behaien aurkako edo itxusia edo kendu behar den hori bati hobetzeko edo politagoak egiteko aukera eman beharrean ez hauek kendu ingo ditugu, baina politak dienak utziko ditugu. Zergatik uste duzu gertatzen dela hori? Nik uste betikoa dela, azken finean, ez baldin bazade grafitearen munduan sartuta, gauza ginenak ez dituzu ulertzen ez da baloratzen ere. Azkenean, sinadura bat, ni bakite jende askorentzako ez dalako inongoko nola da, baliorik. Beste batzentzako dukidezaketena jende askorentzat ez dauka. Eta baita ere bakite sinadura horiek, segunetan hona agertzen diren, karo, bina askoren dezakete, egiten dizute zure lanaren, zure dendaren eskaparatean, horrek, azkenean, ja, zibarzera sinadura hori kentzen, segun eta zerekin egin dizuten igual eskaparatea izorratu da, orduan, karo, gauza horiek arazo asko sortzen dituzte, eta hori beti sortu izan dira, beti danik. Gaina margotu izan da askotan, hori bere hasieratik, erabaki zuten Bronxean margotzea trenak, zergatik, azkenean lortzen zutelako, beraien auzoan tren bat margotzea, eta tren hori heltzen zen hiriaren erdikaldera, eta hor ikusi zezaketen beraien lana. Horrek arazo asko zituen, trena margotu garbitu behar zen, bertan gastatu behar duzu dirua, borroka hori beti existitu izan da. Zer gertatzen da, azkenean, zu bakizu, segunetan non margotzen duzun, arazo gehiago ekuditzazkezula edo arazo gutxiago. Azkenean, ni bakit lonja baten paretan margotzeagatik, ez dago arazorik. Gasteiz baten, gaur egun igual arazo gehiago daude, ez du honengatik, baizik eta azken aldian, gauza geroz eta okerrago jartzen ari zelako. Baina orokorrean, zu bakizu non egon zaitezken margotzen lasai, eukitzazkezu arazoak, guri askotan etorri zaigu polizia, esan ezea baimera genokan, edo ez, azkenean kontatzen zen izkion hainbat gauza, eta lortzen zenun libratzea. Ez ditugu esango hemen, zeintzuk ziren. Hori gero, hori pribatutasunean. Baina azkenan, lortzen zenun hori, azkenan libratzea, eta burroka hori beti egon da. Eta ni ulertzen dut, askotan, jendeak esatea, eske zikinkeria da, itxuzia da, ez du ezer aportatzen, baina, bueno, ni gauza antzeko asko gertatzen ere artearekin. Niretzako arte modernoak, puntu batzuetan ez dut ulertzenea bere aportazio egiten duen edo ez. Bestegunean jartzen genuen eredu simple bat. Arkon orain dela, ez dakit dela urte bete bi urte, platano bat jarri zuten pareta baten zelo batekin pegatuta.
hori artea konsideratzen da, ez da gize puntura arte, erabaki daiteken artea den, aportatzen duen zeo zer, edo ez, eta karo, bakoitzak egin behar du bere subjektibotazunarekin egingo du pues, bere balorazioa, baina objektiboki niretzako oso zaila da esatea hori artea ez dela, esatea. Eta berdina gertatzen da grafitiarekin. Grafitiak bere lan esparrua oso handia da. Sinadura batetik, landutako grafiti batetar arte. Eta sinadura hori, grafitian ere adibidez, umek tizarekin egindako marrazkiak askotan sartzen ditut ere, zenen espresioa berdina da. Ume batek hartzen duenean tiza bat, eta margotzen duenean pareta baten bere izena, azkenean grafitiaren modurik errudimentarioena da. Eta bueno, gertatu izan dira kasuak, adibidez, grafitilari asko, Mexikon eta horrela. Mexikon zegoen tipo bat, oso famatua ez dugu izena goratzen, baina adibidez horrek egiten zuena zan, tuneletan margotzen zuen, baina margotu beharrean garbitzen zituen tunel horiek. Zikinkeria kentzen zuen, zonaldetan bere izena jartzen zuen, edo kalaberak, edo dena delakoak. Eta ikusten dira bide askotan, non tipoa garbitzen egotenari, polizia agertu, karo, saiatzen dira, berari multatzen edo dena delakoa esan ez, eta berak esaten du ez, garbitzen ari dela. Baina, karo, garbitasun horrekin bere izena markatzen du. Orduan, sartzen da kontradikzio baten, jartzen du kontradikzio baten sistema berak. Ze gertatzen da, bidearen bukaeraldean, azkenean pasatzen dela kamioi bat, eta garbitzen du tunel guztia. Orduan, karo, azkenean, mundu handi oso zabal bat da. Eta jendeak, karo, geroz eta, nola esaten da, buruz baldin badakizu jokatzen, arazo gutxiago eukiko dituzu. Askotan gertatzen dena, kasu hauetan, harrapatzen dituztenak, beti edo, saiatu dira, alik eta zonalde, ez dakit, zabalago batetara margotu nahi izatea, edo igual edo harrapatu dituztelako ez dirako zuhurregiak izan, ez da nola saldu, baina bueno. Bai. Ulertu dugu bai. Arriskuak saiestuta, beti ere zuhurtziaz eta ibilita, erresagoa dela, baina momentu batean eramaten uzen badezu zure burua, harrapatzen zaituztela askotan. Bai, azkenan, karo, zure helburua da, betikoa da. Zu nahi duzu margotu ikusten den zonalde baten. Eta grafiti hori ikusten nahi duzu jendeak ikustea. Baina, geroz eta esposatuago baldin badago grafiti hori errazagoa da zuri harrapatzea margotzen. Ordu, zaiatzen baldin basea zonalde batzuetan margotzen, zailtasun gehiago ikutiko dituzu. Eta bueno, eta jendeak margotzen dagoena, azkenean badaki, zer dagoen. Eta azkeneko komentari batzukin desunen arira, umeek tizakin egiten dituzten zea hauek eta nik azken urteetan aixiali taldetan lan eginda, edo eskoletan ikusita, eta ikusten dut geroz eta gehiago egiten dela lana, igual grafitigileren bat etorri eskolara eta muralen bat margotu berarekin batera, edo behaien marrazkiak grafiti bihurtu, eta ikusi ditut horrela hainbat iniziatiba edo. Honek uste duzu lagun dezakeela pertsonek igual hainbesteko aurre iritzirik ez edukitzeko, edo uste duzu dela besterik gabe, modan dago eta hau egingo dugu? Ez, nik uste modan dagoela, modan edo, behintzat 10 urte horretan ibili gara, gu tailerrak eta antolatzen. Orduan moda nik uste ja irauten duela. Baina bai laguntzen duela jendeari gerturatzen. Eta baita ere, azkenean sortzen duzu, igual grafiti gileen arteko munduaren, eta grafiti gilea ez den munduaren arteko erlazioa sortzen duzu, zen guri askotan, karo, zaigu ikustea. Azkenean ikusten duzu, gertzen den murala, eta hau margotu dute. Ez dakizu ez nordu margotu duen, ez ezer. Azkenean gu kalean ibiltzen garela, ni grafiti gilea asko ditut ezagutzen. Baina, azkenean beti topatzen duzu baten bat margotzen, gure mundua badaukagu ere. Edo ezagutzen duzu baten bat ezagutzen duena bestea. Eta laguntzen du hori gerturatzea. Guri ere gertatu zaigu Gasteizen, nik uste tradizio hori existitu izan delako, jende asko hori etzaio izorratzen jendeak kalean margotzen egotea. Hau da, eta jende asko esan digu, agurek eta horrela. Eske nahiago dut, paleta hori kolorez edukitzea, nahiz eta ez ulertu zer jartzen duen bertan, edo zergatik egin duzuten, zegoen moduan egotea
askotan gertatzen zena, pues, hori lokal asko zikintzen dira, edo agertzen dira pintadatxoak agertzen, egiten zen un mural handi bat, edo grafiti handi bat, lanegiko landuta eta jendeari gustatzen zitzaion. Horregatik egon da, beti lasaitasuna margotzeko Gasteizenaz, jendea ohituta zegoelako. Eta iniziatiba guzti horiek laguntzen dute, nik uste, azkenean. Bueno, ea jendeari guztiz iristen zaion mezua eta pakea egon daiteken behintzat. Bueno, pakea guztiz ez da inoiz egongo, Edo egoera lasaiago bat, bakoitzak, hainbeste tentsio ez egoteko. Eta mila esker gurean gaur egoteagatik. Ez horregatik. Eta beste kafe bat hartuko dugu, noizbait? Bai, aitzakiak baliatuko ditugu. Hori da. Egoitzekin berriz ere grafitien inguruan, edo arkitekturaren inguruan, edo Gasteizko hiriaren inguruan hainbat kontu horratzeko. Hemen azkenan gu beti irekita gaude, iniziatiba ez berdinetara. Eta beti zehatzen gara hori, grafitia moduren edo baten edo bestean jendeare gertura bestea, así que nahi duzutenean, prez gaude. Eskerrik asko. Eskerrik asko egoitzkonte eta izango gara harremanetan. Bai, esarregatik. Bueno, gero arte. Powers, Austin Powers, lost in translation with a whole fucking nation. They say I was the abomination of Obama's nation. Well, that's a pretty bad way to start the conversation. At the end of the day, God damn it, I'm killing this shit. I know damn well y'all feeling this shit. I don't need your pussy, bitch, I'm on my own dick. I ain't got a power trip, who you going home with? How you doing? I'm surviving, I was drinking earlier. Driving with a bad bitches, huh? Where you hiding? I got the power, make your life so exciting. Amairu minutu arratsaldeko 6 izateko eta oraindiken badugu zer kontatua eta zer zuekin elkarbanatua, beraz azken txampa honetan gera zaitezte hor, naiz irratian zarete bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goodbye, Norma Jean. No, I never knew you at all. You had the grace to hold yourself while those around you crawled. They crawled out of the woodwork. Aipatu dugu gaur epilepsiaren nazioarteko eguna dela, eta nik testuinguru pixka bat eman nahi dut. Zer da epilepsia? Hola laburbilduta nahasmendu neurologiko ohikoena da. Pixka bat gehiago sakontzen badugu, neurona multzo baten deskarga sinkroniko eta gehiegizkoa da. Krisi espontaneo eta errepikakor gisa agertzen dena. Sintomatologia horren eragileak sentsorial, kognitibo edo psikologikoak izan daitezke. Eta bi motatako krisiak daude, partzialak edo orokortuak. Jatorriak garun azalaren eremu guztiz mugatu batean dagoenean partzialak dira, eta jatorria azal osoan edo azalaren zati handi batean dagoenean, orokortuak. Eta esan bezala, nahasmendu neurologiko ohikoena da munduan. Eta naiz eta hain ohikoa izan, uste oker asko dauzkagu gaixotasun honen inguruan. Epilepsia deabruarekin, erokeriarekin, delinkuentziarekin edo genialtasunarekin lotu izan da. Gaixotasun horri morbus saker, gaixotasun sakratua deitzen zitzaion. Antzinako Mesopotamian, hau da Kristaurreko 5. urtean, gutxi gora bera. 5. urtean, ez da? Zesan dut. 5. Ai ama... 5. Ai ama, gutxi gora bera esan dut, 5. Mesopotamiako dokumentuetan jada agertzen da, epilepsiari egindako erreferentzia bat, eta aipatzen dute gaixotasun lotxagarri bat dela, eta bekatuaren eskuarekin edo ilargiarekin jainkoarekin lotzen dela. Horregatik, adibidez, Hammurabiko kodeak esaten du
zuk esklabo bat erosten balin baduzu, eta esklabo horrek epilepsia balin badauka, itzuli dezakezula esklaboa. Tiketa baldin bakazu, ezta? Hoi da. Galtza bat erosten dezunen bezala, eta etzait sartzen gehiagi jande eta azken aldean, edo danadalakoa, eta itzultzen dut, esklaboare egin, berdin, epilepsia daukala, tori, zuretzako. Eta orain kontu horiek, ez dakit, bitxiak edo divertigarriak iruditzen zaizkigu, ze, epilepsiari buruzko ezagutza nahikoa dugu, hau guztia erokeriatzat ez jotzeko. Baina egia esan, herrialde askotan oraindik horrelako sinesmenak dituzte. Uste oker hauek aldatzeko, divulgazio zientifikoaz gain noski, garrantzitsua da liburu, telesail eta pelikuletan epilepsiaren tratamendu zuzena egitea. Eta hori ez da beti horrela izan. Epilepsiaren lehen erreferentziak Egipton, Kristo aurretik 3000 garren urtean eta Mesopotamian, Kristo aurretik 1700 garren urtean topa ditzakegu. Garai faraonikoan gaixotasun misteriotsu eta naturaz gaindikotzat hartzen zen. Eta hieroglifikoetan epilepsia hildako pertsona bat edo deabru bat biktimaren barruan sartzen zela irudikatu marrazten zuten. Aurrerago eta barkatu historian salto asko egiten baditugu, ze bestela ez da denborari. Aristotelesek epilepsia pairatu zuen pertsonaia ospetsuen katalogoa osatu zuen, adibidez. Herkules, Sokrates, Platon eta Empedokles, besteak beste. Horrez gain, literatura helenikoan aipamen ugari egiten dira, ez dakit zertzuten greziarrek epilepsiarekin. Baina egi dezagun beste jauzi bat denboran. Antzinako Greziatik Italiako pizkundera. Danteren jainkotiar komedian, Divina Komedian, Dante purgatorian eta infernuan barrena egiten ari den bidaian, hainbat aldiz, lurrera edortzen da bat batean, eta konorterik gabe geratzen da denbora tarte labur batez. Deskribatutako sintomatologia hori bat etor liteke krisi epileptiko batekin, kasu honetan egileak bekatuarekin lotzen duena. Beste jauzi bat. 300 urte aurrerago gauzak nahiko berdintxu jarraitzen zuen. Miguel de Cervantesek On Quixote lan ospetsuan epilepsia duen pertsonai bati buruz idatzi zuen. Nekazaritek honakoa esaten dio Quixoteri. Nire semea deabrutua da, eta ez dago egunik 3-4 aldiz izpiritu gaiztuek oinazetzen ez dutenik. Urte horietan, William Shakespearek Otelo argitaratu zuen. Eleberri horretan, pertsonai batek epilepsia krisi bat edukitzen du jeloskor jartzen delako. Hori ikusi dezakegu nola deabruarekin erlazionatuteko gaixotasuntzat jotzen duten adibidez. Ze ikusten duzu, ezta? Dantek bekatuarekin, Cervantesek deabruarekin eta Shakespearek jeloskortasunarekin. Ai, ama. Eskerrak beste egin bat idazle iritsi ziren, epilepsiaren deskribapen zehatzagoa egiteko. Eta Inigok esaten duen bezala, ez da kasualitatea, kausalitatea da oraingo honetan, aipatzera noan adibideetan behintzat. Idazlek ondo ezagutzen zutelako epilepsia. Horietako bat izan zen Charles Dickens. Charles Dickensen obran jatorri neurologikoko gaixotasunen bat duten pertsonaien adibide ugari daude. Idazle britainiarrak modu errealista eta zehatzean deskribatzen ditu bere eleberrietako pertsonaiei iregiten dieten hainbat krisi epileptiko. Adibidez, Oliver Twist, Bleak House, Martin Chuzzlewit eta Our Mutual Friend liburuetan. Baina zergatik hainbeste aipamen? Charles Dickens berak epilepsia zuelako. Edgar Allan Poe idazleak ere sufritu zuen, epileptikoa zen, eta bere liburuetan islatu zuen hori. Berenice, The Fall of the House of Usher edo The Premature Bullier liburuetan. Baina adibide ospetsuenak agian Fyodor Dostoyevsky eta Gustav Flaubert izango dira. Literatura unibertsaleko 2 maisu dira horiek, arteari ekarpen nabarmenak egin dizkiotenak. Garaikideak izan ziren eta biek epilepsia pairatzen zuten. Dostoyevskik bere literatur talentuari esker, krisi epileptiko batean esperimentatzen dena hain zehatz transkribatu ahal izan zuen, ziur aski ez dagoela literatura ez medikoaren historian Dostoyevskik egiten duena baino deskribapen hobeagorik.
Baina tira ez da beharrezkoa zuk zeu pairatzea epilepsiaren deskribapen ona egiteko. Kenzaburu Oe Nobel saridun japorriarak bere lan askotan epilepsiari buruz hitz egiten du. Hidrozefaliarekin jaio zen eta krisi konpultsiboak atzerapen mental, autismo eta ikusmen eta hizkuntza arazoak zituen semearen sintomatologian oinarrituta. Semearen jaiotzak markatu zuen haren obra eta haren eleberri askotan agiri dira epilepsia eta beste motatako adimen urritasunak. Antonio Lobo Antunes idazle portugaldarrak ere hainbatetan aipatzen du epilepsia. Baina Lobo Antunesek medikuntza ikasi zuen eta beraz ondo ezagutzen zituen epilepsia krisiak. Tratado de las pasiones del alma liburuan honelako esan zuen. Epilepsia da. Esan zuen aita ordeak lasai egunkaritik burua altxatuz. Ez duzu sinetsi nahi erradiografietan eta medikuetan gastatu dugun dirutza. Eta krisiak kenduta, begira, ez dago pertsona normalagorik. Adibide gehiago jarri ditzakegu, baina Lobo Antunesen esaldi hori oso egukia iruditzen zait gaurkoz tarte honi amaiera emateko. Bai, krisiali batetaz gain, ez dago pertsona normalagorik, ze epilepsia horixe da, tarte batean eragiten dizun zerbait, baina ez deabru, ez lunatiko, ez jeloskortasunaren adierazle. Goiuri ez izan handi eskerrik asko. Zuei. Eta bihar arte. Bihar arte. Ze bagoaz. Bagoaz. Amaiar esan degiloz, astelenera arte. Bai, astelenero. Beti bezala astelenero. Vale. Astelenero uste nun itjolas. Claro, es que itjolasa da. Baina aspaldikoa, inigo, egunon. Oie, ma. Ez edarpatu itjolasaren lekua, baina... Ale, agur. Ondaloi. Eta zuri entzule bihar hartxaldeko lauetan hementsi izango gara. Ero edo zentzudun, triste edo alai. Edo bero. Hotz edo bero. Hementsi zaituztegu espero. Hartxaldeko lauetan, naiz irratiaren sintonia. Bigarren kafean, izan ondo. Aio. Keep calm and bigarren kafea.